Eta bueno, urteuka eri iritsi da, eta kontuk eta komeriek ere, bere bukaerara, ba iritsi da. Eta bueno, azkeneko bide honetan gure momentu beharrenak eta inbitaurik beharrenak gonbidatu ditugu. Edo berezienak. Hori da. Eta bueno, ba behar jekin pixket errepazako dugu, zei zendan 2008 hau eta zei zendan kontuk eta komeri ez da. Hori da. Hasi eri emango jau gala honi. Venga, pixket. Buzka botik ia, Xanti, buzka botik. Ai, batioz. Gapa, venga. Bazi, Bota, bota. Venga. Venga. Eta bueno, ba gure gala honekin hasteko, gure gonbidatu tamborrerina. Zue guztiokin, hemen ikus gau gaina publikoa, gero, ez da esan beharra, gero lehenko grabazioa publikoa. Hori, ja. Eta gaina ikusik isi dira, bude? Opa, behar eh? Eta duen, bueno, gure gonbidatu egin, eta... Ja, nan, txalo bat! Ja, nan, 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 introako musikie. Venga! Negotxo! Txalo bero bat, negotxo! Bizkerra bat egin. Bueno, baja hau, baja hau. Dena, baja hau. Dutxu guk, kontu eta komedik atatzen genuen bautzen gero, klasien pantailan jartzen genuen. Hori da, hori da. Eta han ikuste genuen da, ze iruditu zaizu uztarrian indeun gure tartetxo hau. Ze balorazio, Matias? Bueno, ni iruditzi zai benetan balorazio oso positibo. Lako herriko gazte batzuek sormen hori eukitzie, eta ez hori sormena, iniziatiba hori eukitzie, horrelako gauza bat aurrea bultzatzeko, iruditzat oso oso importantie. Eta horregaitiken, ba, ez zan denbori galtzie, klasien, horrelako berri bat ateatzen zuten bakoitzen, ipintza genuen, nahi nuelako baita ere beste ikaslik ikustie zuen lana, eta gaina balore bat ematie, hori da, zuek egin. Ondo egin dezu, Venga, a ver, venga, venga. Kritikaiko begotxu. Ez aipari jarri, gara tapatzen dugu. Kritikaik ez da pentsa. Banan, a ver. Oso oso positibue, bene benetan esaten dizu eta ematen dit pena, zer da, bukau indau? Oa ingoz bai. Kusiko deu. Baina pena ematen dit, pena ematen dit. Hori da. Hola, ba, eskerrik asko begotxu. Eta berrize introko musikia. Eta aizunik datorren urti eskatuko nioke gauza bat. Eta da, suspenditze esteben ikasliek. Ai, zei dira ona. Nik eskatzen suspenditzu ez teben irakasleik. Aite lan dau, begotzu. Venga. Oin dazkeu, legebiltzarkideek Inazioak esaten bezala, diela, gorro. Bazen izango eba. Aitor gorro txaldegi. Elduaien. Ea jokatik, ez ditxu elduaien. Hori da. Txepildutik. Txepildutik. Aurra! Venga, aurrea pareja. Txalo benot. Aitor gorro txaldegi, irugarren aldik egure bideuen. Laizte korbata morau bato jarriko jou. Laizte fijo ingo deu. Fijo, plantilla. Fijo. Baina bizketa zarra bitxo zuen gine. Zeba, zeba. Manifisto dago. Nik! Esan bera dago, alkate jaunak plantoan indigu. Hori da. Alkate jaunak indigu. Toma ez da. Oso zanie da, kontuk eta komeri jegera hartzen zuen, baina gau, ba. Gizon okupau, eh? Bai, hori da. Baina, bueno, ez ditxu pozartze deu. Representazioa. Ez du nahi, ez nahi. Azkenekuen, baina azken nahi. Igual da, igual da. Baina batean. Ogoto berandu bat ez da. Ina ez da berandu, ez da. Ez, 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 ez. Bueno, eta hola, pixkat, ja, kontuk eta komeriek eratik itzeiteko. Gure, ze balorazio itezue? Ona, da nahi gola galdetzen, baina nahi du jakin hori da. Ze balorazio itea kontuk eta komeriek. Kristen aberik jau ez dutela. Eta gurtzako, gaur egunin oso importantia den gauze bat, humorie. Humorie batzutan ahaztu itezago eta humorikin dan asko zerrezo itea, askoz politxo da. Eta zu bentset humorie garri ezu herri honta, eta hori bakarrik egin da, txalo gotzeko da. Txalo, txalo. Ai, Petra, asko da bastarretan da. Azarri aipada unezku pixe molesto bago de guk gure partio politiko bat egin lago kante. Hori da. Alkate. Rakaso absoluto izen zan. Hori da, hori da. Zuen. Nizu, ribotan, nizu. Zuen bi partiduek. Ni erte nintzen decepziona uta diken. Nire berri ez nire. Hori da. Baina mahala. Arrona iriki bai. Arrona iriki bai. Eta ez da azpeitik jen playe jarrire. Ah, egon, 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 egon. Egon, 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 eg
Oitiken ya cambio climático ta badator da. Izarraitzalde horrek eta berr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 er
Ze bideo? Danak ikusi dituzue. Danak ez. Elezituena. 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 Aurrik endu dit, eh? Hitor gorrotxategi. Bai, eh? Elezituen bideoen. Bai, bai. Korta. Eta, bueno, beste gabe, eskerrik asko Pili eta Jon. Eta, Jon Barguello. Eta, venga. Bilboko semea. Eta, aupa Bilbo. Eta, gora atleti, Pili. Oin gurekin, eta hori goie, bi... Bi etxeko, hauek etxeko di. Ama eta alaba. Gure bi pilarra hori. Ama... Gure ama eta gure amama. Bi, gure bi babesle handi genetaku. Zuek guztiok egin, Araitzola Izola eta Mari Carmen Borda. Txalo bero bat! Quien me lleve lejo, quien me lleve, quien me lleve. Ze sentitzeak konduketako meniteko ama izenda. Ondo, oso ondo. Oso gustora. Zaude... Hori izentzat zure biziko papela, ez da? Papela, papel mundial, importantina, bai. Baratzurizopie! Baratzurizopie! Hori jarriko deukio, baratzurizopie! Ez ke... Hori izentzan nizetakin, ba, zuretzako Meryl Streep, Meryl Streep entzabezen da, bere Oscar bat emateko ez da. Mari Carmen, zu ez da nola sentiu zinen, baina guk, desde luego, oso eskertuta hon ginen, gu ez delago postoro, irrollu ez egita, gure bideoen parte hartzatiken. Niki oso ondo pasan une, eh? Osike, txalo gara, Mari Carmen! Amdi, amdi, eh? Ba, parte hartzatik. Eta gure antzerkiko... Zirikatzaile. Zirikatzaile eta ama, zer sentiu dezu gu lau, gu bost zehatzeakuen, erditzeakuen izangoen duke. Gure ama iparro nimen izango jo. Metaforikoki gu erditzeakun ze sentitzea. Bueno, azkeneko bideuen antzerki topaketan inguruntzan baita, pixkat itzen genuen honen inguruntan, ni, no, oso arro zuetaz, eta taldi neondin beste danetan. Eta esan nahi nuke, kustarrian izenien, ustarriakin nola... Hori ere bait bada, ustarriako lehendakari. Horreatik, pixkat horren izenien, eskerrak emanen izkizuek, ustarrian izenien, ustarriakin nola baituko kolaborazio importantea biteatik. Importanti izan dalako ustarrian zako, zue bakurekin okitzie, erritar zeaten partetik. Eta nola ez, zenituke aztu nahi, ikuste ez dien Eider eta Maialen, ze ustarriako gure bilankin... Eta bain, atean goitu. Bai, bai. Zorri. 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 Zorri, Maialen Etxaniz, eta Eider berezi hartua, oi Maialen, era txalo, bedo, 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 bedo. Ez, ez, ez. Bueno, zabaldu pizket, oina kamara beha bakarik endi justu, automatiko. Oina proetxakoet, pare bagaldera zuei, Maialen Etxaniz, zer izan da gurekin lan egitea, gu oso lato zugea eta oso zorue, eta gu aguantatzi zeizen da. Ba, parrer egin dut, a ber, batzutan hola, jo, baino, parrer egin dut, parrer asko egin dut. Ta, baino, oza, ona, esperientzile mundiala, ta hori, oza, artista batzu zeatela, ta segitzeko, ontan ez balima bestelare segitzeko, ta hoxe. Ezkerrik asko baina, Kulaik ez uzero puestoa, nahi, zu. Eta hori, Eider. Zurekin, hasi ginen, zurekin, hasi ginen. Hasi eta ezin. Hori da. Zemuz. Ba, ondo, niretzate kriston esperientzile izen zen. Niretzate lehen galdi ezan, hola, bideo batzuk segidan iten ituna da. Hori, kriston aktorizatela, batzutan pixket desesperantik egai. Ezan berra dago. Ezan berra dago, baina lan politiein deula da non hartin, ez? Nik uste eta alain deula ez da alaitz. Bai, dudai gabe, esan dizuet, zorionak. Magina jende pentsakozun, hau edana nazien, bat emate ongoa, hau dana organizatzen da, hau dana bide ematen, Eider da Maialen izan dieta, gure oso eskertuta gau dezuet. Gure kontuketako meniteketako zirikatzaileak, zango nuke. Eta, bueno, beste gabe alaitz, ba, zizango nuke, ba, segide zagun. Eskerik asko Eider. Aio, eskerik asko Eider. Bueno, ez dakit azkeneko bideo izangoan kontuketako amerikena, baina momentu zala Mateu. Eskerrik asko zuei, eskerra guztarriai, eskerrak hilero, herriari, azpeitiari, guztarrian sartu dan, herritar, oroi, bideo hauek ikuste jardun debelako, eta segi lanik. Azaldu dien danai. Azaldu dien danai, nola ez? Bai, asko, eta segi lanik da ez etxi, ontano hartan segi lanik. Bale, zorionak. Eskerrik asko. Txalo beroak. Bueno, ama bile gailatzen ari die, azpeitiko herrile, prest!
Milaka lagun oinez eskutik goratuta. Ilusioa batez. ¡Qué cutre ha quedado! Ma, zer deu afaltzeko gaur? ¡Para tu liso pie! ¡Feliz! ¡Andi bat azteca, que derriba! ¡Ay, una mancha, torri, torri! ¡Mi niña! Gordie, anda en eskarren azlite kasu da. ¡Eh, ramekin gabe, eh! ¡Atzea! ¡Bera! Atroiek! Hoxe, erran! Bu, lepo, eta izertako dane pulsometro. Ai! Aia! Egon, egon, egon! Venga! 5, 3, 2, 1, 0! Zati, zutxuruta! Zutxuruta zakira! Nervioso. Bai, bai, bai. Nervioso? Ez. Ez? Mintzet, nola obrak ez dituzten aurrea? Aurra bai ikuste, beste hauzea bakal. Ritmo, ritmo. Mancho, lasai, lasai. Pauze baten. Pauze. Estan bai. Gingo nukena. Erritar, soil, bezala. Gingo nukena, ba, jak jarrita obra egiten. Xoxote desmontatzi harri-zarri, ez? Izarra izkendu, eta berri, Baia de Lizarraiz. Eta hori ez, beste aldi txikiko jau, beha jatio zantu dut, ja. Nik zan diat, manifie, etxezuritik ez loio laino, arrona iriki. Bozkatu, ka, hanka. Zabal dakizu ezer den? Sex shop, arekain, azaldu! Sex shop, da, hola, pitirri-pitirri jartu zaitun hostailuek eta hostailuek eta abar hostailu sezualak eta saltzeko guri, ezazu, ezazu. Eta beharra ikustuzu da, hola? Ni neu ez, baina, bueno, ba ez pentsatzeat. Ni baino gaztiu. Oso, no, konfesinu, ondo da, oh. Sex shop berri ez dira, ni. Berri teleiteko. Como claro, todo, si te gusta, te gusta el sado. Fradega. Oh, no te da una pack para tener todo gusto. Burruca uchilleta, sexo bello.